Eusko ikaskuntza, udan egoikoetxea. Ondo etorri beste behin entzuleok eta badakizue batezbe geure gonbidatuak izaten dira hemen saioa konposatzen dabenak. Eta gaur zelanez gonbidatu eta guzti gatoz. Bizkaia irratia eta Eusko ikaskuntza alkarlanean, hilabeteko lehenengo zapatuetan eta azken zapatuetan. Oraindik apurren baten itxaron egin beharko dugu, baina azaroaren zemendiaren 25ean aurkezpen garrantzitsu bat eukiko dugu. Musikerren 18. alearen aurkezpena. Eta hori izango da gure gaurko gaia. Eta badakizue honentsuena dakienari itauntzea izaten da. Horregaitik gonbidatu dugu geurera musikerreko erredakzio kontseiluko idazkaria. Horrez gainera, laster aitatuko dugun jardunaldiko batzorde antolatzailekoa eta abar luzea. Besteak beste, Eusko ikaskuntzako musika saileko kidea bebai. Beraz, ondo etorri guztioi. Eta batez be ondo etorri gure gaurko gonbidatuari Aintzane Kamara. Ondo etorri, zelan zagoz Aintzane? Ondo, eskerrik asko. Hau guzti hau aitatzeko alkartu gara hemen, Bizkaia irratia eta Eusko ikaskuntza. Esaten izan dugu atarian, besteak beste, Eusko ikaskuntzako kidea zarela Aintzane. Bai, bueno, gauza bat esan behar dut ere, aurkezpenean gauzatxo bat faltatu zaizu. Bai? Hemen musiker 18. alea aurkezten ari gara eta ale honen koordinatzailea edo editore literarioa azaldutzen naizela. Bai. Eta, bueno, kidea, bai, Eusko ikaskuntzako kidea, hain zuzen ere musika saileko kidea aspalditik, ez dut gogoratzen noizti, baina aspalditik, eta beti musika, gaur egunko musika sorkuntzaren inguruan, izan ditugu asmoa gauzak antolatzeko. Garai batean mintegi batzuk egin genituen, gero tailer batzuk, eta honetan tokatu zaigu ale potolo bat egitea eta laster aurkeztea. Bai. Eta geurean be ezagutuko dugu hause ale hau. Baina hori baino lehenago, eta elkar ezagutzen jarraitzeko Aintzane, konta iguzu, zer dela eta aurreratu zinen musika mundura? Zegaitik interes hori edo kuriosidade hori? Bueno, txikitatik musika gustatzen zitzaidala eta etxean neskatu nuen, musika kolegioan musika ematen zutela, eta klasetara joateko, eta han monjekin hasi nintzen, solfeoa ikasten, gustatzen zitzaidan, gero pianoa nahi nuela, dantzabe bai egin nahi nuela, baina danetarako esan posible, eta gero gurasoi akordioia gustatzen zitzaiela, monjakin ere kolegioan akordioa jotzen hasi nintzen, tuna, han zegoen tunan musika jotzen nuen ere, eta gero lekitiora jaten ginen, eta han bebai txistua ikasi nuen, hango bandako zuzendariarekin, Miguel Arrieta irakaslearekin txistua ikasi nuenan lekeition, gero Bilbon jarraitzen nuen Bonirekin, baina, beti izan dut hori, zalestasun hori eta gogo hori, gustatu izan zaidala beti musika, etxean bebai, aitaren partetik, afizio hori egonda beti, berak orfeoi batean kantatzen zuen, eta, horrela sartu nintzen musikaren munduan. Hori guzti hori ikasi dozu eta orain gaur egun irakatsi egiten dozu? Bai,
piano karrera egin nuen, gero pedagogia ikasi nuen unibertsitatean, hasieran lanean ari nintzen eskola batean, ikastola batean, baina ikusi nuen hori musikatik jarraitu nahi nuela, irakaskuntzaren barrua, baina musikatik, eta gero nire bizitza laboralean horri bilinaz, konservatorioetan, musika eskoletan, derrigorrezko hezkuntzan bebai, lehen hezkuntzan eta bigarren hezkuntzan, eta orain magisteritza eskolan nago Euskal Herriko Unibertsitatean. Hortxe, eta orain horrez gainera, esaten izan dozun moduan koordinatzen, ez da, musiker 18. Ale hori. Aurkezpena egingo dozu, esaten izan dugu atarian, hilaren 25ean izango da, musiker ezagutzen hasteko aintzanez, zelan definiduko zeuzkigu? Musikera 18. Ale hau edo musiker orokorrean. Orokorretik hasiko gara ondo baderetxozu. Bai, Eusko Ikaskuntzak baditu saila desberdinak, horrela artikulatzen da, eta horren artean musika saila dauka, eta musika sailaren barruan gaudeno, musikarekin zerikusirik duen jendea dago, hor gaude, taldetxo bat, eta gure saiatik eta beste arlotako saietako bebai argitalpen bat ateratzen da. Saiari dagokion gaiaz tratatzen diren lanak eta biltzen dira, eskatzen dira, eta saiatzen gara saietatik periodizitate batekin argitalpen horiek ateratzen. Gurean periodizitate hori urtekoa izatea beti saiatzen gara, baina askotan zaila izaten da, baina azkenengo urteetan horrela egin dugu, iaz atarazan 17. oso ale interesgarria, musika eta lurraldea gaiak buruz, eta honetan musika eta zaurkentzari buruz, eta azkenengo bi hauek izan dira oso argitalpen potoloak. Orduan guk egiten duguna da, ale bat martxan dagoenean, urrengo alea prestatzen eta antolatzen hasten gara. Deialdi bat botatzen dugu, eta gero eta gehiago ikusten dugu gai baten inguruan egin behar dela, monografikoak izan behar direla, naiz eta gero mistelania parte bat ere gehitu, eta mekanismoa martxan jartzen den momentutik, jaten dira, guk egiten dugu difusioa eta zabalkundea egiten dugu, leku askotatik, unibertsitateetan batez ere, eta itxaroten dugu, lanak etorri arte, ikusten ditugunean lanak, ebaluatu behar ditugu, bereziki 18. alean gertatu den bezala, igual musikagile bati buruz nahi genuela lanen bat, eta ez dela lortu, orduan baskatzen dugu, eta gero, lan guztiekin ebaluatu, batzu geratzen dira kanpoan, beste batzuk barruan, eta antolatzen da, montatzen da, eta ganbegiratzen da, zuzentzen da, prozesua luzea da, eta oso neketsua, baina azkenean nik uste dut hori produktu onatera dela, kasu honetan, normalean onateratzen dela, eta kasu honetan bai. Kasu hau da, 18. alearen kasua. Gaurko musika eta sorkuntza horixe da lantzen dana. Gaurko dinogunean, aintzanez zer dinogu? Gaurko dugun, esaten dugunean, gaurko musika sorkuntza hori bai esan behar da, esan nahi dugu hori musika lorrean, zer produzitzen dan, baina sorkuntza hitzarekin esan nahi dugu, eta honekin ez dugu egin nahi olako banaketa bat, ezta? Baina disiplina bezala kreazioa, sorkuntza, musikala gaur egungoa. Batzutan gaur egungoa esaten dugu, eta askotan kontzertuetan eta orain dela bastakit zenbat urteko
musika entzuten dugu, ezta? Terminologian ikuste dut, 20. mendetik aurrera musika sorkuntzan, mendebaldeko musikaren historiaren barruan, musika sorkuntzak izan dituen nolan denominazioak aldatu dira guztiz. Eta gaur egun ere, ez diogu aurkitu terminologia egokia. Oraindik jarraitzen dugu esaten musika garaikidea, musika garaikidea esaten genuen orain dela 50 edo 100 urte, gaur batzutan musikas aktuales edo gaur egungo musika, baina gaur egungo musika horietan, delimita mugatzea ze musikak sartzen diran, zeintzuk ez, eta konposagileen ustez, ni ez naz konposagilea, baina konposagileen ustez eta musikarien ustez, terminorik aproposena, sorkuntza hitza erabiltzea, musika sorkuntza, eta gaur egun, musika sorkuntza gaur egun, sortzen den, musika sorkuntzaren ideia horren barruan, musikaz hitz egiteko. Eta zegaitik aukeratu dozue ale honetarako gai hau? Zegaitik eta zein da honen garrantzia? Zergaiti, gitxi idatzi dalako honetaz, eta gainera, musika sailetik, Eusko Ikaskuntzako musika sailetik beti egonda interes berezi bat musika honekiko. Musikagile asko dagoz gure talde gitxi gara, baina hoien artean musikagile nahikotsu ditugu, eta beti azaldu gara musika sailetik horren alde, ezta, edo musika hori bultzatzearen alde. Eta saiaren barruan proposatzen diren proiektuen artean, egon dira, lehen esan dizudan bezala, tailerrak egiteko musika sorkuntzaren barruan edo garaikidearen barruan, tailerrak, mintegiak, topaketak, kontzertuak, eta pizka bat aurretik egindan guzti horretatik igual, hau etorri da. Ziur lotura bat izango duela. Seguro baiet. Aipu baten, zure testuetan eta lan hau orkesterakoan, gauza polit bat dinozu. Dinozu gaur egun sortzen den musikea kaleidoskopioan dala, horixe aipu baten dinozuna. Hor, badago ari eroalerik, aintzane? Kaleidoskopio hitz hori uste dut hori, Luis de Pabloren aipu batean esaten dela. Hortxe, zebre testuan txertatuta. Eta nik uste dut, eta barriro esaten dut hori, ni musika kontemporanea garekidea edo musika sorkuntza, gitxi ezagutzen dudala, erakartzen nau, militantea naz, joaten naz kontzertuetara, baina ez naz musikagilea, eta nik irakurri daudanagaitik eta nik dudan ikuspegiaren arabera, Luis de Pablok musika kaleidoskopioa dela esaten duen ideia horren barruan, esan nahi duela da, gaur egun, konpositore bakoitzak inguruan aurrean dituen baliabide guztien aurrean aukeratzen duela sortzeko momentu konkretu baterako berak behar dituenak edo berari interesatzen zezkionak. Orduan, lehen atzera bagoaz, lehen aipatu dugun hori 20. Mendearen astean ematen direla pizka bat lenguaia musikalaren antzineko lenguaia musikalaren apurketa eta lenguaia berria bilatzen direla, deskubritzen da musika egiteko beste era desberdinak, esploraketak egiten dira. Eta orduan ateratzen direla musika egiteko beste estilo desberdinak, beste era desberdinak eta gainera etiketa batzuekin edo izen batzuekin, dodekafonismoa, serialismoa, eta hortik abiatu zen nire ustez aldaketa
hor muga bat dago, 20. mendetik aurrera gertatu zenarekin, hor apurketa eta horren baten da muga, eta 20. mendetik aurrera gauzak desberdina azaltzen dira, egiten dira, lengoaia berriak, eta gaur egun arauak egongo baziren ere, gaur egun ikuste dut, konposagileek guzti hori ezagututa eta landuta eta neurri batean aldean emango dute guzti hori, baina aukeraketa beste erabatekoa da. Ez da hildo eroalde batetatik horrela zuzena arau batzuk egon behar direla eta eskala mota hauek edo ez dakiz elementu hauek erabilitugula, baizik eta autoreak, egileak badu bere aurrean posibilidade handiko abaniko bat, eta joaten da bakoitza behar dituen ideiak lantzeko behar dituen behar izendetarako, joaten da behar duena aukeratzen. Bai. Eta hemen esaten izan duzu, 20. mendea mugarri bat dela, hor aldaketa bat edo apurketa bat emoten dela. 18. alean gabiltzalarik eta ale hau apur bat hobeto ulertzeko, haintzane, lagundu iguzu, zein une eta zein autore azpimarratuko geunke hemen? Bueno, ale honetan konposagile asko aipatzen ditugu, haien obra, baina bereziki bat ez dut esango, baina bereziki zentratu gara Euskal Herriarekin edo lotura duten, Euskalduna diralako, edo lotura duten autorekin. Eta bereziki hoien artean, gero igual komentatuko ditugu zeintzuk agertzen diren, baina hoien artean bereziki, nik igual aipatuko ditut, hiru. Luis de Pablo, Bernaola, Carmelo Bernaola, eta Agustín González Azilu, hoiek 51. belaunaldiko talde horretan lan egin zutelako pizka bat musikaren berrikuntza honetan barruan, ezta? Eta beste izen batzu daude, Larrauriren lanik ez daukagu, pena hartu dugu, baina ez da izan posible, Anton Larrauriren musikaren inguruan lanen bat olan aurkitzea, baina omenalditxo bat egin nahi izan diogu, eta azalean, liburuaren azalean, bere obra batetatik zatitxo bat, adibiditxo bat edartu dugu, orduan, guretzako estatu mailan garai hartan, 60 urteetan, 70 urteetan, musika sorkuntzaren barruan zerbait egiten ari zela eta Luis de Pablo, Azilu, Bernaola eta Larrauri, lau musikagile eskaldunak han egon ziren, eta bereziki hoiei dedikatzen diegu gure liburu hau. Bai, batez be hori esaten izan duzu gainera, ez da, Euskal Herriak asko lotura hori be azpimarratuz bide batez. Esan dugu askotarikoak direla artikuluak, landutako gaiak, musikarian zerrendea be, zabala da, batzuk azpimarratu doguz, aintzane, baina honek guzti honek badauka lotura bat, asmo argi bat dagoalako Euskal musikagile buruzko lanak batzea, eta ondorioz gero zabaltzea. Ez dakit autoreren batzuk edo artikulu batzuk aitatuko ditugu holan idea bat hartzeko 18. ale honen jiran? Guztira ale honetan 21 artikulu daude. Zenbat orrialde dira 500? 600. Ia 600 orrialde ez dakite, baina hor dago. Gitxi gora bera. Eta 21 artikulu dira, hoien artean, aipatu ditudan konposagileen inguruan, bost bat edo landu dira, gero badago, nik banatuko nuke ale bat bizatitan. Batetik monografikoa dugu,
Bai. Eta monografiaren gaia da, musika, gaur egungo musika sorkuntza, baina horren eta gero mistelania. Monografikoaren barruan 18 artikulu ditugu eta hoien artean bai erdia euskal musikagileen obrak lantzen dira edo euren musikaz tratatzen da, eta baina badaude beste artikulu batzuk beste euskaldunak ez diren musikagileen musikei buruz, eta gero badaude beste 4 artikulu beste musika, gaur egungo musika sorkuntzaren inguruan dauden arazoei heltzen diena. Batez ere, musika garaikidea edo gaur egungo musika sorkuntzarekin beti ateratzen den problematika izaten da entzulearena, ezta, hartzailearena, zer gertatzen da hartzailearena, ezta. Eta horre kuadernoa, alea, irekitzen da, hasten da, bi artikulurekin batean, Ainhoa Kaierok hitz egiten digu, hartzailearen ideiaz, nola ulertu behar den hartzaileak, zer gertatzen da hartzailearekin, publikoarekin. Gero bigarren badaukagu Patxi Larrañagaren beste artikulu badaukagu, eta honetan Patxi Larrañaga konposagilea da, ja ez du obra konpontzen, baina konposagilea izan da, eta da. Eta horrekia aurkezten dugu panorama ilunago bat, berak esaten du, musika garaikidea horrela jarraitzen badu, desagertuko dela, hainbat aspektuetan mantentzen diren forma dezimononikoak direlako, eta gaur egun musika, artea, hainbat gauza holan dastatzeko, konsumitzeko beste ohitura batzu ditugu, eta musika garaikidean ematen diren formatoak eta ez datozela bat gaur gertatzen denarekin. Gero, beste biolan artikulu batzu ditugu hor, akatsa baten kasuan, akatsa elementu gisa, elementu edo musika konposatzeko elementu gisa, eta gero bi kanpotarrak diren, bi konposagileen lanak ditugu, neko harremana dituztenak Euskal Herriarekin, batetik Villarrojo, orain dela 30 urte BBKak antolatzen dituen festivalen horren zuzendaria edo koordinatzailea, eta bestetik orain dela 2 urte BBV-tik, beti izaten dira entidade finanzieroa, BBV-tik beste festival edo ziklo, musika garaikidearen zikloak antolatzen ari dira, eta horretara, ziklo horretara, asko etortzen da, beste musikagile, Fabian Panizello, musikagile honen beste artikulu bat. Eta gero beste guztia dira, euskal musikarekin zerikusi dutena. Badaude artikuluak, hori Antonio Bernaolaren bi obrak lan aztertzen dira, Agustin González Azilurena beste bat, beste artikulu bat, gero Luis de Pablo hori egindako elkarrizketa bat agertzen da, Felix Ibarrondori, beste garai batekoak dira. 50. belaunalditik 3 musikagileen obrak edo lanak agertzen dira, eta gero beste belaunaldiko gazteagoak diren belaunaldi bateko lanak agertzen dira, Felix Ibarrondorena, belaunaldi gazteagoa oraindik, Teresa Katalanena, eta gero gaztenak, gazteen belaunaldi gazteen artean beste bilan ditugu, Joseba Torrerena bat, eta Ramon Lazkanoren musikari buruz beste bat. Hau guzti hau musiker 18. alean. Ale honetan
hau eta gehiago segero horra asko sakontzen da, baina aurkezpen moduan ikuste dut nahiko argi azaldu dozula aintzane kamara gazberbetan gagoz, esan dugu ale honetako koordinatzailea dela, horrez gainera musikerreko erredakzio kontseiluko idazkaria eta abar luzea, ezta? Hemen aintzane ardura bat edo kezka bat be ikusi daiteke. Egungo sorkuntza musikalari buruzko gogoetan era batera edo bestera zuek ekarpen bat egin gura dozue lan honegaz, ezta? Bai, ekarpen bat eta uste dugu egin dugunarekin ekarpen ona garrantzitsua izango dela ziur gaude. Kostatu zaigu, baina ondo atera zaigu. Lehen esan dugun bezala, honetaz ez da asko idatzi, Euskal Herri mailan ia eserrez, eta gero, estatu mailan oso gitzi be idatzi da gai hauetaz. Orduan, bazan musika saietik barruti geneukan gogo bat, alor honetan, pizka bat zerbait egitea, ezta? Eta nik uste dut hori ekarpen ona izan dela, eta honekin nahi dugu pizka bat jarraipen bat ematea. Ez da lehendabiziko gauza egiten dena, badaude beste gauza batzuk, baina ez dugu esaten gu izan gara lehenak hau egiten, baina honekin gure ekarpena, gure kontribuzioa da, hor asko geratu dira kanpoan, hemen sartu ditugu, aipatu ditugu musikagile batzuk, eta euren obrak, euren musikak, baina gaur egun belaunaldi gazteetatik jende asko dago, eta oso ona dira. Hor daukago, Gabriel Erkoreka, Maria Eugenia Luk, Gasteizen, Francisco Ibáñez, Isabel Urrutia, hemengoa, gaur egun badago lako elenko on bat, eta hemendik hasita, ez da lehendabiziko gauza egiten dena, baina nik uste dut hori badala pauso edo sendo bat egin duguna, hemendik aurrera jarraitzen dugun indonetatik gauza gehiago egiten. Seguru, baiet egongo da 19. aldea, seguru. Hau, jente aurrean aurkezteko asmoa daukazue, aurkezpena azaruaren, Zemendiaren 25ean izango da, non ipiniko dugu hitzordu hori eta ze ordutan, aintzane? Musikera 18. aldea aurkeztuko dugu Bilbon, zuk esan duzun bezala, Sarriko auzoan, Bilboko konserbatorioan, azaroaren hile honen 25ean, arratsaldeko 5etan. Egingo dugu aurkezpen bat, eta aurkezpen horretan egongo gara, ni editore bezala, koordinatzaile bezala, kuadernoaren edo aldizkariaren zuzendaria Itziar Larrinaga, lan handia egin du bebai, musikera 18. alean, eta gero, gure musika sailekoa dan eta oso ezaguna dugun edo duzuen, Jon Bagoez Eresbil musika artxibategitik bebai gurekin egongo da, aurkezpen txiki bat egiten. Eta gero aurkezpen honetarako nahi genuen alean egon diran protagonistak parte hartzea. Eta etorriko dira Agustin González Azilu, nahi genuen Luis de Pablo bai etortzea, baina beste konpromiso batzu zituen eta ezin izan du. Beraz, 51. belaunalditik bakarrik Azilu etorriko da, eta gero izango dugu gure artean Feliz Ibarrondo, Teresa Catalán, Ramon Lazkano, Gabriel Erkoreka, ez dago gairik edo lanik berari buruz, baina musika bat joko da gero esango dizuedan kontzertuan, eta Joseba Torre. Orduan egin nahi dugu hori gai baten inguruan
Hausnarketa eta bat gaia edo izango eztabaida litzateke, bat, bai, gaur egun musika sorkuntzaren esperientzia, musika sortzeko, musikagileak duen esperientzia gaiarien inguruan, olako, solasaldia, ezta, euren artean, eta gero jabukaeran, kontzertu bat egingo dugu, piano jole baten eskutik, Alfonso Gómez, oso piano jole ona, gazteiztarra da, Alemanialdean dago lanean eta bizitzen, baina bera hemengoa da, eta hemengo musikagile garaikideen repertorioa ondo ezagutzen du eta oso ondo interpretatzen du. Orain dela gitzi Felix Ibarrondoren disko baten grabatu du, eta joko duen kontzertua oso polita, oso ambiziosoa da. Luis de Pabloren obrak, parte hartuko inguruan parte hartuko duten konposagileen obrak, gehi Luis de Pabloren beste obra bat, ze Luis de Pablo ez da etorriko. Orduan, 5 hasiko da, eta 8 eta pikuan handikaterako gara. Horixe, hilaren 25 Bilboko Musika Konservatorioan, hori itzordu hori. Arratsaldeko 5. 5 puntuan gainera. Bai. Nok esango leguken, aintzane, iaia agortu dugu denporea, baina ez geunke itxigura zera aitatu barik. Pentsaizu gure entzuletariko oren batek, musik errez gehiago jakin gura baleu, nora jo, non jaso honen barri? Iaztik aldizkari hau digitala bihurtu dugu. Gube bai, era moderno horretan sartu gara, eta digitalizatuta ateratzen da. Honetarako, eta iaz bebai aterazan tirada bat olani imprimaturik, eta honetarako bai tirada bat egongo da imprimaturik, baina, ja lotuta, konpromitetuta ditugun, lekotara bialtzeko lekuak edo egileak kasu honetan, baina ez da egongo salmentan. Ezin gara liburu dendara joan eta lehen egiten genuen bezala eta han erosi. Eusko Ikaskuntzako web horrian sartu eta hor aurkituko dugu. Ez dago galpiderik. Musiker jarrita, horrelaterako da, eta musiker zenbagarren zenbakian nahi den, aurkitu eta deskargatzeko, lehen uste nuen, erosi behar zirela. Baina orain ez dakit dana digitalizatzen denez eta dana digitalizatuta agertuko denez, ez dakit horrela izan da, ordaindu behar dan, ala ez hori ja ezin dizuet esan. Onena, Eusko Ikaskuntzaren web batarira sartu eta begiratzea izango da. Horixe, onena. Ederto, eskerrik asko, Aintzane Kamara geurean egotea gaitik, ia 25eko aurkezpena ondo duan, eta ia 19. plazaratzen dozuenean alkarregaz egoteko aukerarik daukagun. Oso ondo, eskerrik asko zuri.